ardi egoteko, aritua behar die. Bai. Beozun beste afiziotaikoa hori izan da, ez da? Bai, aritu, ekitunik. Bai, arituke, hori, klase bikupe bai. Bata ardirekue, da esnerakue, horrek, hane bitxoritzen arkauten elegi dute, egotezien horretxenak, hiru izerrekunak, da handik ekarritxe, esneraku eta ardizeri botaten itzien, hane egotezien zubastan da, baina gero topekarakuk, horrek aparte, horrek sasi ardizen modokuk, txigitxe pai baina gogorrak, berez gogorrak, da horrek egiten ditun topekarako, normalin aparte egiten ditun. Zema postura izan duzen, adi topekan? Posturak asko ez, posturez alien hasi zen inoz bez, jokatzen dauenak bizek iruaztekun jokatzen dabe, eta orduan jokuek danetara be, 10 bat edo 15 topi joku, baina exibizioiek asko. Ado bie, hemen Euskal Herrian unada baten egon zan, herri guztiz zara jaitzen zan indeitzeztien, exibizioetarako. Da bakaro, 15.000 epez da zer bakotxagaz, pareja bakotxagaz juten nintzen, da pareja bileruten nituen, bakotxari 20 martope emon, da kobraute etxera, da horrek eukiten nituen, 24 arte eukin nituen, horrek aparte eukin nituen. Horrek gobernau aparten biertzeten die, biaz, da gero entrenau bai, arnazarako eta aporbete ertzeko diferente. Ardezekin ikutzen nauna, esnerakuek, areke berro eta marra ardiko ari bat. Bai, berro eta marra ardiko ari bat, biertzetan da.